hogeta bat tanta gehiago Bilbo larun bat honetan itxasoratuko garena. Busti egiten gara presoen eskubideen alde, busti egin nahi ditugu beste sentsibilitate politikoko ordezkariak, politikariak, eroso ainguratutak sentitzen direnak, eurek ere mugitzeko eskubideen alde, konponbidearen alde eta bakearen alde. Horretarako Bilbon itzeleko itxas ikara sortu behar dugu larun bat honetan. Gu tanta gara egunero ebiltzarrea. Hori da gure indarra.